Kanpainaren lehenengo eguna hasi dugu ja, dagoeneko, hemen Legazpin, eta nik esango nuke atzo gauean, eduki genuela, abar gauean, oso notizi ona Euskal Herriarentzako, bere pakearen eta bere demokraziarentzako. Notizi horren ondorio nagusia da, ezker abertzaleak edukiko duela aukera, bere burua aurkezteko, eta beraz ezker abertzaleakook badaukatela sigla bat euren botoa ipintzeko. Hori horrela izanik, momentu honetan normaltasun demokratikoan ospatu dituzkegu hauteskundeak, eta horrek esan nahi du azkenean proiektu diferenteak mahaigaineratu eta jendeak aukeratzeko aukera edo bidea edukiko duela. Hori da pixka bat niretzako behintzat ikuspegi ekonomikotik batez ere giltzarria. Hain zuzen ere momentu honetan bi eredu ekonomiko nagusi dauzkagulako mahaigainean, eta jendeak era askean aukeratzeko bidea dauka. Bata izan daiteke eredu ekonomiko frakasatu bat, porrotik eragarria jaso duena, Zapaterorena, eta bigarrengoa da Eusko Alderdi Jeltzalearena. Benetan bere emaitza borobila jaso duena. Bi eredu ekonomiko horien artean aukeratzeko bidea dauka jendeak, eta nik uste dut momentu honetan gu behintzat Eusko Alderdi Jeltzalearekin konfiantza osoa daukagula bere ereduak, benetan jendearen partetik jasoko duela konfiantza osoa.